Haydn y Puigmal. Barruco Leoya. Basanbein. Sabana aldean gertatu zen ipuinba. Barruko Leoia. Sabana lehor honetan, arriz egindako muino honen gainean, dena begiratzen zuen zerbi bat zegoen. Eta muino honen oinean, justo barren-barrenean, etxe txiki polit bat. Bertan bizizan, xagua. Xagua, oso lagunkoia zan eta seiatzen zan sabanako beste animaliekin. Baina inork ez zuen ikusten, eta denek hankapean ibiltzen zuten. Ai, atx, ui, mina. Ai, xagu gaxoak. Aldiz, angoian zegoen lehoia. Hene, angoian zegoen lehoia. Ura zan ura. Denen gainean zegoela, garbi zegoen. Danak errespetatzen zuten. Bere horroi handi ura entzun besterik etzegoen, firme jartzeko sabana. Lehoi guztiak zeuden txintxo, bere indarra zelako ikaragarria, eta sabanako bere buruzagitza errespetatu. Gure xagu txikia, gure xagu txikiak, bazituen bere komeriak, esaten zuen, inork ez nahu entzuten. Inork ez ikaso egiten, ai, albaneza lehoiak bezala horroi egin, ziur naiz, orduan, jaramon egingo lidaketela. Eta pentsatu zuen bai, jaramon egiteko horroi egiten ikastea. Estudiatu zuen liburuetan, begiratu zuen zer egin behar zuen, eta ondorio batera iritsi zen. Horroi egiten ikasteko, lehoiaren gana joan beharko zuen. Ai, lehoiaren gana joan, eta lehoiaren platerean bukatu ez. Zaizko. Hala ere, buruari eman da eman gau osoa pasata gero, nahiko ausardia bildu zuen, eta antxe, aitz multz horren barren-barrenetik anabiatu, eta beti gora, illo zan. Gure lehoia zegoen, goiko puntaraino. Ez da izango ez, beldurragatik, baina adorea handiagoa zen, bai hori. Eta lako batean, esan zion lehoiari bere sutur parean, barka bezabera horrek, lehoi jauna, arren, otoi, egidazu kaso, une batez. Lehoiak begia zabaldu eta ikusi zuenean xagua bere suturraren puntaren puntan. Sekulako txilioa atera zuen. Ai! Izan ere, lehoiari beldur ematen zioten xaguek. Ez dakigu zergatik baino alaxe da, halako gauza niminoak ikaragarrizko beldur ematen zioten. Gure xagua harrituta zegoen, eta esan zion lehoiari. Lasai lehoi, nik ez dizut kalterik egingo. Eta orduan xagua konturatu zen, bere ahotsa nahikoa zala kontutarako, eta lagun onak egiteko balio zuela, eta lasai kontu kontari, elkarren adiskide egin ziren, eta hortik aurrera, lehoiak horroi egiten zuenean, barre egiteko izaten zen. Izan ere, batak zen besteak lezio bat ikasi zuten. Denok dugu bihotzean lehoi bat eta xago bat. Hauze da, algun ilustratu honen titulua. Algun ilustratu honek ez dauka testorik, irudia bakarrik. Eta orduan eskatzen duena da, gure aldetik kontatzerakoan zeozer asmatzea. Kontakizunaren narratiba topatzea,
errima batzuk asmatzea, nik adibidez kantatu egiten dut liburu hau. Erakutsiko dutzuet barrutik zelan da, bale? Zein dan, nik ustot bere proposamen, jolaserako proposamen, bai? Orduan, A, orduan, kapela, ez da? Ikusten dugu kapela, baina, aha, kapela izen gote da, tun, tun, tun. Da, umeak azten dira, ez, ez da kapela da, txoria da, bueno, ez dira, ez da nalakoa, gauza pilu bat esaten da. Bueno, pelikanoa, da pelikanoa ikusten dugunean, beti agertzen da, arte lan bat, eta gero beste objektu bat urdinez. Objektua bizengo da, urrengo orrialdean ekarriko dugun objektua. Bai? Zapata da? Ah, ah. Ia? Ez, ez da, da, ez da, gitzakur bat, ez da, gizera, ez, ez. Kotxe bat, ez, trena, ez, ah, kotxe bat. Txitxuaren gainean. Eta ikusten duzu, ez da, artelana, eta abentako pasta, edo. Orduan, urrengo. Bai? Orduan, zelan egin aldugu? Ba, jolastu algara, zehozer asmatzen, ez? Ba, kontakizuntxo bat, edo errimatxo bat, edo... zer da? Kapela da? A ber, ia. Da, rumeak azten dira esaten. Ez, balo, rubiko baloia, ez dakizea bestea, eh? Ez, pelikanoa da! Ai! Pelikanoa bere zapata galdu dau. Oh, a ber, non dagoen zapata? Hemen dago. Zapata da? A ber, zer da? Trena, ez dakiz zer, kotxea. Oh, untxitxoaren kotxea? Untxitxoaren kotxea da. Bere aginetako pasta jauzillako? A ber, aginetako pasta da? Ez, bai. Ez, zer da? Katu bat. Ez, txakurra. Bai, txakurra da. Betaurrekoekin? Nori begira dago? Nabar jolaztu aldugu, ba, artelan honekin, ez da? Edo bihotzari erreferentzia egin aldetzago. Oh, maite minduta dago. Bihotza hundiko txakurra da. Nun dago bere bihotza? Bueno, bai? Eta orain erakutsiko dutuet errimatu egin alizango zenuke. Beitu, YouTube-en badago aurretik urten zan beste liburu. Dala, o. Dala, jolas berdina, eh? Bere proposamena berdina. Eskua da, eskua ute da. Ez da eskua, nor dago? Ah, krokodriloa. Krokodrilo firilo, tea hartzea gustatzen zeakona. Han, tea, non dago tea, bai? Bueno, YouTube-en ikusi alduzu, liburu honen inguruan, daude bideo asko, eta zelan, bakoitzak zelan kontatzen dauen. Eta errimak erabiltzen dituzte, bai? Bueno, eta nik orain aurkeztuko dutzuet, nik zelan kontatzen duten, eta esaten dut. Ah! Ah! Hementxe zer dago, eta a, hementxe zer dago. Kapela dago edo. Zer da, batu. Pelikanoa dago, eta a, hementxe zer dago, eta a, hementxe zer dago. Zapata dago edo. Azten da, gauza pilu bat ezazten da, bez? Kotxetxoa dago, eta a, hementxe zer dago, eta a, hementxe zer dago. Aginetako pasta dago edo. Zaten, katua, ez da, bizarra, bestea. Txakurtxoa dago, eta, bai? Bueno, ba, ikusten duzu moduen, batek daki formula pilo bat eukin aldauen liburua da. Uste dut, asko disfrutatzeko liburua dela. Agur! Historio bat. Historio bat deitzen da liburua. Eta liburu hau tituloa jabizatzen digu, hausnarketa bada,
sorkuntzari buruzko jolas, hausnarketa bat. Jolasa eta hausnarketa batera ematen dizkit. Historio bat liburua hasten da modurik eta direktoenen simple baino aldiberean, sakonean. Begira, bazen behin orrialde txuri bat. Bazen behin orrialde txuri bat. Ona ipuin baten hasiera dirudiena, ez da hain xaloa, baina aldiberean hain abstraktoa, zia planteatzen digu liburua objektu bat bezala, ez da kanpoti begiratzen du. Metaliteratura egiten hasi gara. Ez denbora luzerako jarraitzen du esaten. Hemen pertsonaia aski balar edo neutro agertzen zaizkigu. Bost. Pertsonaia horiek ez dakite nun dauden, zertan ari diren. Baina berehala batek esango du, ah, nik badakit, uste dut badakidala nun gauden. Liburu batean gaude. Eta orduan bestek esango dio, ah, liburu bat baldin bada, historioaren zai egon beharko du. Horra, beste mezu bat, axalekoa dirudiena, baina importantea, historioaren zai egon beharko dugu. Jarrera pasiboa, zai egon beharko dugu. Hau berriz, hemen gelditzen da. Bat batean, orrialdeetako muga, narrazioaren parte bihurtzen. Bera hemen, besteak hemen. Eta berak esaten du, jolastuko gara. Beraz, ez du zai egon nahi. Gehiengoak jarrera pasiboa du. Historia gertatzeko ze egiten du. Etxoin norbait konta diezaion. Berak esaten du, jolastuko gara. Eta inor kaso egiten ez dionez, bera bakarrik hasten da. Eta ona, hasiera xume batek, nola sortzen duen unibertso oso bat ikusiko dugu. Hasiera xumeenetik hasita. Big Bang bat bezala. Unibertsoaren sorrera bezala. Eta ez naiz esageratzen ari. Ikusiko dezute bukaera. Bitartean hauek, igogailuetako elkarrizketa absurdo hoietako batean dabiltza. Eguraldi ona, eguraldi txarra, bai, tal. Eta unibertsoa, azten. Eta hauek hemen. Baina hain aberats bihurtzen ari da unibertsoa, ezen bere mugak ere lehertzear dauden. Eta hain zuzen ere, muga hori gainditzen denean dena kutsatuko. Eta kutsatze horretan interakzioa, kasu honetan zirin batek, hauek ere eragile bihurtuko ditu. Eta eragile diren horretan, bai, hasiko dira, jolasean, elkarrekin nahasian. Eta ikusi, ekaitza, eta unibertsoa bere betean. Eta horren, berriz ere, une batez, hausnarrarazten digu nun eta zertan ari garen liburuak. Tak, tak, esaten digu. Postari bat iristen da, eta esaten die. Zuentzat badut zerbait. Eta zer izango eta liburu bat. Eta liburu hori zein da eta... Ara, osatu dugu zikloa. Eta zikloa osatu dugun honetan, konturatu zaitezte, nahi, hemen, gure txikitoak egin duela su bat, egin du justo erdian, ez da kasualidadea. Eta erdi horretan, bi mugen arteko horretan, su handi bat. Eta konturatzen bazarete, irudi guztiak horretara bilduko dira. Denak xurgatuko ditu. Big Bangaren bukaera, Big Crunch-a den bezala. Eta dena txuri bihurtuko da. Eta berriz ere, hasierara itzuli garenez, esango zaigu. Bazen behin, horri alde, txuri. Kuriosoa. Hausnarketarako, zein jolaserako, kurioso. Liburu honen ariari tiraka errez topatuko dituzue referentzia literario gehiago. Luigi Pirandelloren sei pertsonaia autore bila da referentzia berehalako bat, ezta? Hauek bere zearen historioaren zai dauden bezala,
haiek autorearen zain zeuden, eh? Igandelok, 1920an idatzi zuen, euskeratuta dago, eh? 2013tik daukagu, Zabaletari esker. Eta baita ere, badago beste referentzia bat, eh? Nik topatu dio dena, eta da Godoten esperoan. Absurdoaren antzerkia, Samuel Becketen obra ospetsuena, eta 1952an publikatu zuena, Godoten esperoan, eta itzulita dagoena ere euskerara, 2001an, gainera badut alea. Leira, hauxe dezute, eh? Godoten esperoan, Joxarra Gartziak itzuli aukerrezpa naiz. Ah, ez, Juan, barkatu, Juan Gartziak itzuli. Eta baita ere badago beste referentzia bat, neri burura etorri zaidana, eta da hauxe, olatua. Liburu aski interesantea, mutua, guk irakurri dugunaren mututasunetik hurbiltzagoen ura bezala. Eta hemen ere jolasten nahi zuzen ere erdiko mugarekin. Ez dizu liburu osoa irakutsiko. Erdiko mugarekin. Bai? Esperimentaziorako eta jolaserako beste liburu bat. Olatua, The Wave. Agur Aitona. Agur Aitona eriotzaren inguruko liburu album ilustratu bat da. Badaude liburu asko gai hau tratatzen dutena, ezta? Kasu honetan liburu honek oso era esplizitoan azaltzen du gaia, Ez du erabiltzen fikzioa, fantasia, umorea, ez. Kontatzen du eriotza baten prozesuan zer gertatzen da, bai? Orduan, hartza geldituta dago bere aitarekin, ez, bere aitilerekin arrantza egiteko. Eta ez dator, ez dator, eta azkenean basora bere bila joten da eta etxunda topatzen du. Zer egiten da etxunda, ez da zi ez da horroa. Eta elefantea ere agertzen da eta aitile erantzun, erantzun, eta ez du erantzuten. Eta, klaro, elefantea begiratzen dutzu bihotza, eta esaten dutzu, hilda dago. Baina zer gaitik hilda, zelan hilda, zer, ez? Ba, badago hor lehengo momentua, ba, morrua eta onartu ezinaren fase etxo hori, ez? Gero ja hasten dira pentsatzen zelan lurperatuko duten, zer egingo duten, lurperatzerakoan, prozesu horren. Azaltzen dau, doluaren etapa guztiak, oso era simple eta errez batean, eh? Eta igual hori da interesgarria, eh? Liburu moduan, niretzat, igual literaturarekin ez deko lan ez da oso abundantea, ez? Ez da oso aberatza, baina, bueno, funtzionatu aldu. Orduan, gero lurperatzen da benean, pizten dute zua laguntxo bat taldean, eh? Zelan bizitzen dute hori lurperatze hori, zer egingo duten, zelan sentitzen diren, eta ostean, ba, zu bat pizten dute eta hitz egiten dute euren artean, ez? Joselakoa zan aitike, oroitzapenak, ez? Eta, gero ja, urrengo, lotara joan behar direla, eta urrengoan zer egingo dugu, ez dakizela, eta arrantzan joan garela. Bueno, badauko hor pausutxuak, ezta? Erabilgarria uste dut. Bai? Lagun berriak. Tomi Ungelerreko paritutako liburu ederra. Lagun berriak. Lagun berriak zer da? Lagun berriak album ilustratu bat da. Album ilustratuak bezalaxe garatzen da irudiekin eta testuarekin. Eta bertan kontatzen zaigu historio bat, historio xume bat. Rafi Bamoko bere gurasoekin auzo berri da iritsi da. Eta antxe jarri dira instalatzen. Eta Rafi bakarri dago. Auzokoek ez diote jaramonik egiten. Baina Rafiri bost, Rafi badaki eta eskulanak egiten. Rebea da. Eta itatxok erakusten dio, eta laguntzen dio, eta onelaxe, aritzen da. Kusi, Rafik ezin duenez, bere urtetan inor gonbidatu, lagunak egite erabakitzen du, horra ze ideia duen. Eta lagunak egiten duenez, egiten dituenez, eta gustora dagoenez, bere eskulanekin, jarraitzen du egin eta egin. Eta
ondora etorri da bizitzera ki. Eta ki, begiratuko dio Rafi, harriduraz. Eta esango du, baina Rafi, ze gauza ederrak egiten dituzun. Bueno, ez dio Rafi deituko, egia esan, horren dik ez dute elkarra zagutzen. Baina bere ala elkarra zagutuko dute, eta orduan bai, esango dio, ene Rafi, zergatik ez dira zuzurekin jolasten uzten. Lagun gehiago egiten lagunduko dizu, josten bai baitak itongi, eta laxe Rafi eta ki jartzen dira josten, eta egiten dituzte sekulako lagun pila. Eta oso ongi pasatzen dute, izan ere lagunik lagunenak biak izaten hasten direlako. Eta Rafi galdetzen dio kiri, egi aldaki jaten dituzuela marrazuen aletak, eta txakurrak, eta txorikabiak txinatarrek. Eta kik erantzuten dio, nik nahiago dut pizza. Baina nahi badezu erakutsiko dizut, makilekin jaten. Eta baxe, lagun egiten dira bezalaxe, eurak, euren gurasoak ere bai, askotan gertatzen amezala. Eta osongi pasatzen dute, orain hemen eta gero ondartzan. Egun batean, aitatxo, Rafiren aitatxo, eramaten du Rafi zabortegira, izan ere etxean ja ez dute zerekin, egin sorkuntza gehiago, eta badoa zabortegira, eta auzotarrak, milingi, milingi, esatu behar, badatoz orain, kanpotarrak gure zaborra eramatera ere. Kanpotarrak, azalaren kolorearen arabera, ote dira, kanpotarrak. Eta laser Rafiketakik badute zeinekin jarraitua jolasten. Eta egiten dituzte hau, eta egiten dituzte bestea, eta atzeko patioa, etxe atzeko patioa bete egiten zaie. Eta betetzearen betetzeaz, etxe aurrean hasten dira gauzak egiten, eta etxe aurrea bete ahala, inguruko aurrak harriduraz begiratzen hasten dira. Oh, ze polita, jolasan nezakezuekin. Eta Rafiketakik, baietz esaten diete, nola ez? Eta alaxe joaten dira, ikusten dezute, dendara erosten dituzte tresnak eta sokak ere egiten dute sekulako artelan handia, Troiako zalia. Baina, alako batean, uda langilea datoz, zabortegi hau arriskutsua da, zabortegi hau oso zaborrosoa da, kendu egin behar da bere alako batean. Eta prentsa atzetik etortzen da. Zaborrarekin gauzak egiten dituzten ume xelebreak. Xelebrek eriarik xelebreena, zaborra artea da. Eta artea hitza entzuten denean, museoko arduradunak pentsatzen du umeak bisitatzea. Eta joaten zaie eta esaten die, ene umeak, zuek egin dezute lan bikaina hemen. Hau, art bruta da, esaten die, art gordina. Eta museoan egotea merezi. Eta alaxe, eramaten dituzte, pozez eta penaz, museora. Eta antxe jartzen dute eta erakusketa egiten da. Sekulako erakusketa, inguru Maria hartako pinposo eta panposo guztiak antxe daudela. Arrakasta. Eta urteak pasatzen dira. Eta gureki bihurtzen da moda diseinatzaile ospetsua. Eta gure Rafi eskultore, ez gutxiagoko, famako. Eta, hala ere, biek urte luzez adiskide izaten jarraitu omen zuten. Eta haiekan, eta hau hemen, eta gure kontua plandixen, eta txepetxaren bizkarrean ezurra, eta ikun hau guzti hau, lagun berriak. Ipuin hau, lagun berriak ipuina aztertu dezagun orain. Esan dugu, arte gordina agertzen dela liburuan museoko arduradunak ala dio, arte zakarra, art brut ere deitzen dena. Baina ez da arte espresio bakarra liburu honek azal desberdin asko dituelako. Ikusi dugu historio simple bada, bi umeren adiskidetasunarena. Ikusi dugu ere, kapa bat azpidago ere, nola dagoen xenofobia, bizilagun uzkurroiek, marmarka, kanpokoak, badatoz guri, zaborrak entzera. Aia, ma, konturatuko zineten gainera, marrazkilakiek nola egin ditun bizilagunak.
eta Tomi Ungerarrek zulo bana jarri die kaske zorrean. Izan ere, badago beste kapa bat, eta da. Marrazketa hau, Art Brut, o barkatu, historia honetan Art Brutaz edo baita ere beste arte korronte batzuetaz demagun arte pobera edo esaten zaion uda ere, ba, arte pobrea, esaten zaion hortan ere, baldin badira ari, bai, gure marrazkilariak, eta honetara etorri nahi nuen, gure marrazkilariak ere bere arte mota eskaintzen dugu, bai? Eta zer eskaintzen dugu? Bueno, eskaintzen dugu surrealismotik eta baita ere literarioki simbolismoa deitzen den mugimenduarekin lotura asko daukaten gauzak, simboloz beteta daudelako irudiak, gauzak ez dira nola nahikoak simbolismo horretan, bai? Agian nabarmenena arte erakusketa bera. Arte erakusketa honetan aurkitzen dituzue, simboloz eta adierazpidez betetako irudia. Ilustrazioak nolabait ere gauza asko esaten dizkigu, ez bakarrik gauzak adierazi, baizik eta gauza horiek esanaia adierazten dizkigu. Horregatik diot, simbolismo literarioa eta surrealismoaren parte hau dituztela. Ba, horrela xe. Artez betetako liburu bat, kapasko. Polita. Bidali dit. Ai ba, ogroa da. Kaixo esorgin. Ezagutu nahi zintuzke. Ze moduz gaur piknik bat egiten baldin badugu zingiraren ondoan. Oh, itel, itel, ondo, ondo. Iruritan han izango naspertan. Oi, zelak urduri nagoen urduritasuna. Zer jantziko dut. Eta soineko guztiak probatuta gero horrela urten da sorgina. Ai, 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 denen artean probatu ditut, denak probatu ditut, eta horrela polita sentitzen naiz. Eta badoaz da, sorgina. Posi, lehenko azten da hor, basotik sartzen eta topatzen dago urtzintzarekin. Aiz, urtzintza, badakizu, itxordua daukat ogroarekin. A ber, baina hola, hola joango zara? Hain konkortuta? Ez mesedez, haber erabili zure makila magikoa eta konkorrori zuzendu ez, pizkatxo bat. Bai, bai, horrela politagoa da ongo zara. Eta orduan sorginak kasu egin eta klin egin du. Eta begira, begira, zerako konkorra. Ez da? Baina bidean untziarekin topo egin du. Kaixo, kaixo, untzia, ze moduz, ogorarekin piknika egitera noa. Abai? Baina zela joango zara horrelako patata sudurrarekin, kriston patata potoloa daukazu hor. Ez mesedez, erabili makila magikoa eta politagoa egongo zara. Bai, bai. Eta sorginak kasu egin eta klin. Begira zelako sudurra gelditu zaio. Gero zehago, basoan barrena, azeriarekin topo egin du. Kaixo azeri, ezetz asmatu, ogroarekin elkartzekoa naiz. Ogroarekin? Eta holako okotz puntadunarekin joango zara? Ez mesedez, ai, horrela zaude polita, hobeto gongo zara okotz txikiago batekin. Zergaitik ez duzu eragiten diozu makila magikoari? Eta sorginak kasu egin, eta makilari, klin. Eta begira, begira, zelako okotza daukan. Bidean, zagutxoa topatu du. Kaixo, zagu, horarekin mokadu bat egitera noa. Zagua, baina bez, olako hilearekin, zure hileak alambreskoak dirudit, eh? Hombre, politagoan gozainak, eh? Ba, olako melena gozo eta samur batekin, ez? Eta zurgina, bai, bale, bale, bale. Eta makila magikoari eragin, eta klin,
ulea ere aldatu egin. Begira zelako ulea, begira zelako zorgina. Eta karo, aliegatu daba, zingirara. Kaixo, gro, ze moduz? Eh? Etxe, ez dakit nozaren, eh? A ber, ni zorginarekin geratuta nago. Eta alde mendi, bera iritzi erregongo dala, laster iritziko data. Ez, baina ni nahi zorgina esan dio. Niri ez dira zuzidia sartuko, ze zorgin eta zemo. A ber. Zorginak bitu, zorginak konkorduna da. Patata sudurra dauka. Kristo mokotza eta alambrezko hilea. Zuetzara zorgina. Eta orduan zorginak, bai baina kontua da, a ber, ezke urtsintzak, aseriak, zahuak eta urtsintzak, parkatu, urtsintzak untziak, aseriak eta zahuak esan didate, ba horrela politagoa gongona zela. Zela? Zuetzen ere zorgina? Ez. Nah, zelako desiluzinua, ni banoa hemen dik. Eta zorgina, izpilua hartzerakoan konturatu da, benetan? Bera ez dala. Ai, hau piura esan du, egia da, hau ez naiz ni. De montre. Orduan, zorgina, bere makila magiko hartu eta berriz bere onera etorri da. Klin egin du lehengo ez da, lehengo konkorra, klin, gero sudurra, klin, gero okotza, klin, eta gero idea, klin, eta orain bai ez da, holan bai, marka, ni neu berriro esan du arro, bera. Hori bai, animalitza horre, ikusiko dute. Eta hortik pare bat egunetara. Zorgina goroarekin elkartu zen piknika egiteko, egunaretan zorginak jateko eraman zuen. Eta jaten zeudela zorginak aldetu zuen. Ze modu zogro, gustatu zaitzu prestatu dudan jatekoa? Bai, oso ona. Zer jandogu? Eta arduan zorgina esan dio. Ba, urtzintza. Zia, azeria eta zagua. Eta ipuin politau, bukat eginda, eta nahi badauzue, hemen daukazue menua. Gustatu jatzue? Ba ez da. Bueno, bani guztu dutela, liburu bat nire hasieran irudien gaitik eta ezitzaidan asko erakargar, ezitzaidan iruditu oso erakargarria, baina gero kontatzeko oso aproposada. Badauka zeo zer oso kuriosoa bukaeran, ume asko, dependa adinaren arabera ez dutela ulertzen jandutela, animalia jandutela, ez da? Baina ulertzen da biena, buah! Ose, iruditzen jakie, zera, bueno, badauko niretzat oso interesgarria da hori. Bueno, zalantzan ipintzen dut nik, ez? Niri gustatzen zaidena da, umeak ulertu duten arte iztea, ez emotea salpen gehiago, ez? Eze, batzutan tendentzia daukagu, ez dute ulertu, konturatzen zara, ez direla konturatzen, ez? Eta orduan, baina jandute animaliak, ez da, azalpenak emotea, eta nik uste dut merezi duela, bueno, pues horriztea, ez da? Bai? Bueno, hau da nire hausnarketa, eh? Agur. Horain ez, baina, kaixo, aitatxo. Orain ez, bainat. Kaixo, amatxo. Orain ez, bainat. Amatxo, lorategian monstruo bat dago. Bueno, isil. Orain ez, bainat. Eta bainat, lorategira joan zan. Eta kaixo, monstruo, esan zuen. Monstruak jakina, baina jan egin zuen. Zorik ez, zapati jatzi. Eta monstrua etxera sartu zen. Oio egin zion amari, eta amak, orain ez, baina esan zion. Aitari orduan, hankan kozka egin zion monstrua.
Eta aitak, aitx, orain ez, bainat. Afaria prest dago, telebista aurrean jarriko dizut, esan zuen amak. Eta afaria, telebista aurrean jarri zuen. Monstruak afaria jantzuen, telebista ikusi zuen, beinaten komikiak irakurri zituen, jostailuak apurtu, eta alako batean amak esan zion, zoa zuera, esnea ioko dizut. Eta monstrua, gora io zan. Eta santzuen, baino ni monstru bat naiz. Eta ama, kargi eta duz esan zen.